Goa dakau ja ber ze ateatzen dan, eta ber jendia zelan ikusten duen ja disko zua ja argitaratuta. Abesti bat, jendia esaten dizu, bai, pues esta me ha gustado, gero bi aste barru esaten dizu, bai, pues esta flojo, baina ja dana batera ja, baina forma usua daka eta... Disko honek 6 abesti izango ditu, eta 6 abestitikan 2 euskeraz joango dira. Pixkate aldaketa bat badao gertatzen, ari da gertatzen, eta erantzuna positiboa izan da bentsat. Bai, hasiera baten bai. Musika aldatu inda, dana aldatzen ari da, eta merkatua... Eta gero gu pixkat kontrangoa, estilo aldetikan jotzen duguna da, estilo klasika, hard rock, 70ero, 80ko hamarkadakoa, eta aparte, dana, bizi baldin bagara, inmediatez, shorts, dana, pim, pam, pum, TikTok, 30 segundu, guk egin ditugu abestiak askoz beluzia, media 5 minutuko abestia dira. Ez que hemen trampa dago, Bai, gauz asko pasau dira, 10 urte. 2017ko iraian hasi ginen grabatzen disko hau. 6 abesti honek, musika hau, 2 hilabetetan zegoen grabauta. Ahotsak ez, baina musikia bai. Eta gaur gauz 2025 urtean, eta ondinok gaur urteko da hau diska, ez? 8 urte disko zuat publikatzeko. Bai, eske erditikan, 3 ume, pandemia bat... Eta gero Balterrena. Pianista, kide eta teknikarisa joan izatian, izan da guretako, zeo zindiako dugu. Osea, hemen dakagu gauza, Balterrek grabatu zegoen dana, Balterrek zekan bere ordenagailuan pista guztiak eta dana. 6 abestitik 5 grabatuta zeuden melodiak eta koro batzuk falta zian abesti gehienetan, baina zegoen bakar bat letrarik ez zuena. Estribilloa bat zegoen, eta estribilloak esaten zegoen, "This life is long enough to realize how short it is." Bizitza nahiko luzea da, luze nahikoa da, konturatzeko ze motza dan. Eta ezekan estrofarik, ez zegoen beste mesurik, ez ezer, bakarrikan estribillo hori zegoen, eta ez genek egun zelan bete, ze hitz erabili, estrofa bat osatzeko, da subiek eta. Eta Balter joan zanean, izan zen como, ze mesua hemen zegoen, tío. Raperok behitzen zioten Big Walter, ero B.I.G. Walt, eta horregaitik handa B.I.G. Eta bestia hortaz datza, azkenian ez... Letra zenbat egunetan egin zenuen. Letra izan zen pin-pan, osea, behin jarri, negar gainean papela, bueno, papelan ez, porque azkenian gaur egun mobian idazten dut, baina pin-pan, eta pare bat moldaketa egin, eta izan zen, urten zen, 6 urtetan urten esan letra bat, atzalde baten. Falta zen, motivazio, puntu hori edo inspirazio hori. Hemen grabatu genuen, poco casero, Walter segurazki le haría un mal. Azkenengo abestia lagadu apropos hau, guretako berezia izan dalako hasieratik, eta ibartar moduan be, arrotxasun puntu hori behartzen dotzagulako, ez? Zutagarren bezinua da. Musikariak baino lagunak, eta honek esaten zauen, sí, más tontos que amigos. Eta egia da, elkarrekin lortu dugun feeling hori, izan dela, nik uste dut, Bartulzek dakan onena. Gero eszenatokian igartzen dana. Gero konposatzeko eran eta taldeak kudeatzeko eran, dirua, merchandising, kamisetak, kontzertuak, toki batetikan, jun bestetikan, hori satana errazten dago. Dakagu kanpora joateko eskaerak indizkigute, de hecho Galiziatik handeitu dauzkue berriro bejoateko mesedes, Aragoi aldian bebai, Madrid aldian bebai joan algara, baina lehenengo ideia da Saizoin. Eibarren Saizoin, petit komite, ez? Ez que, berez da, azkenengo kontzertua egin genuna, Walterrekin, esan de Bartulz, baina... Geratu zen pendiente, venga, urrengoa danok gatoz, vale? Venga, va. Urrengoa izango zan ideia bebai, hori Galiziako kontzertua jotzia, bebai, zan
justo azkenengua, ia danak batera. Bosto jo genuen azkena, bai. Ideia da hori, udaberrian. Itzultzia, gauzenak prestatzen da, zuzeneko potentia, baina fundamento geixoki. Osea, ondo pasatzea gu, baina musikalki ere bai, garatuagoak... Nabaritzi.